Ibarretxe edo López. Ez dago beste aukerarik. Ta López gasa galtzen nahi da. Garbi ikusten da gasa galtzen nahi dela. Edozein aitzeki nahikoa du gure kontra erasutzeko. Alderdi Popularra nahiko lan badauka, bere etxe barruko kontuekin. Baina behaien botoak hor egongo direla, Eusko Legebiltzarra kontrolatzeko, garbi euki. Ibarretxeren inguruan indarrak biltzeko garaia da. Abertzale ikuspegitik noski. Eta edozein personak, gizon edo emakume, herri honetakoak, euskaldunak, bere etorkizuna, ziurtasunez, konpromisoz, ikusi nahi baldin badu, Ibarretxe da aukera. Oain, boskatu behar dugu, geure etorkizuna denon artean irabasteko. Eta arazoak arazo. Nire konpromisua da. Herri hau aurrera ateratzea. Denon artean, ziur nago, aurrera aterako dugula herria. Gora Euskadi askatuta!